Gaur goizean egin dute Tubacexen akzionisten batzarra enpresa Claudion duen lantegian. Lab, Estat eta Uso sindikatuetako ordezkariek elkarretaratze egin dute salatzeko enpresaren buruek lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta mantentzen jarraitzen dutela. Tubacexen kontseilaria den Jesus Esmorizek aldiz, proposatutako hitzarmena oso duina dela defendatu du eta gogorarazi du gehiengo sindikala saldu zela proposamenaren alde, langileen asanbladak atzera bota zuen arren.